Markatu ditut lau atal edo lau korapilo izango dira bat hezkidetza edo pedagogia feminista, bigarrena emakumeak hezkuntza sisteman langile bezala, hirugarrena hezkuntza zaintza sistema unibertsal eta publikoa, eta laugarrena emakumeen parte hartze publikoan, sindikatuan kasu honetan. Baina, dela, guztiak ados daudelako, sindikalismoa feminismo nazorionez iritsi zala eta sindikalismo feminista batek sekulako ekarpena egin dezaiokela gure herriei. Baina batez ere ados gaudelako sindikatuak feministak izan behar direla hori nahi eta merezi dugula. Emakumeak guk horrela erabaki dugulako eta ez diot justifikazio gehiagorikan eman behar denik pentsatzen. Zere sindikalgintza behintzat klase sindikalgintza eta borrokatzailea ezkertiarra dela ulertzen dugu eta feminismoa ere ideologia apurtzailea eta iraultzailea denez ulertzen dugu sindikalistak eta ezkertiarrak izanez, noski baietz feministak izan behar garela.